eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur abuztuak 23 ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Jose Maria Uztarruz izango dugu. Abuztuaren 25ean, igande honetan, Uharte Arakilgo Artzain egunaren 56. edizioa ospatuko da eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1927an, Sacco eta Vanzetti italiar etorkin eta langile anarkistak esekutatu zituzten AEB-tan. Urte batzuk geroago, 1936an, 52 preso errepublikar fusilatu zituzten frankistek Nafarroan, Kadreitako Balkaderan. Egun berean, baina 1966an, Australiako 200 abeltzain aborinegek greba hasi zuten abeltzaintza etxalde batean, zurien soldata berdina eskatuz. Eta bukatzeko 1989an, 2 milioi lituaniar, letoniar eta estoniarrek 675 kilometroko giza katea egin zuten independentziaren alde. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Ostiralean Harresien jaialdiaren barnean Ardatzak izeneko zirkua egingo dute O plazan. Ardatzak zirku ikuskizuna da. Proposamen honetan mugitzeko premiari buruz hausnartzen dute artistek. Zirku garaikideko ikuskizun hipnotiko honetan bi artistak diaboloarekin, akrobaziekin eta orekarekin jolasten dute. Iluntzeko 8etan O plazan izanen da emanaldia eta doakoa izango da. Igandean aire zabaleko zinema egongo da Atarrabiako Bakearen parkean, Aita bizitza izeneko filmarekin. Joakin Mazon zuzendariaren gidaritzapean Karra Elejalde eta Errik Auker dira komedia honen aktore nagusiak. Chef gazte eta handinai batek duela 30 urte desagertu zen aitaren ustegabeko bisita jasoko du. Jatetxearen etorkizunerako une larri batean iritsiko da dena hankaz gora jartzeko. Iluntzeko 10etan izango da emanaldia, doan Atarrabiako Bakearen parkean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, suizidioak eta eroritakoak izan dira Nafarroan indarkeriazko heriotzen 67. Auzitegi Medikuntzako eta Auzitegi Zientzietako Nafarroako Institutuak 233 autopsia egin zituen 2023an. Horietatik 178 indarkeriazko heriotzenak izan ziren eta 75 arrazoi naturalengatik. Zirkulazio istripuetako heriotzak 17ra jaitsi ziren iaz. Argazki nagusian, Kamala Harris Milwaukeeko mitin batean txalotua. Titularrean, Kamalak erronka onartu du. Demokratek Bart izendatu dute Trump garaitzeko. Hori koloreko berrietan, alde batetik Merinok Arsenalen jokatuko du. Beste alde batetik Maria Velázquezen planak. Jarraian, irudimena eta umorea noainen, karrozen desfile jendetsuan. Eskuineko berrietan, batean, Nafarroak 2030 arte ordainduko du A12 errepideko itzaleko bidesaria. Bestean, langile nafar bat hilda Ataunen, zuhaitz bat gainera erorita. Beheko berrietan, batetik atxilotu bat burlatan adingabe bati sexu erasoa egiteagatik. Beste alde batetik, Iruñeak ekitaldiak programatuko ditu Sanferminetan, auzoetan eta eskailera egunetan. Jarraian, HKBa Oiartzunen eta Lezon 2 mendizaleen heriotzagatik. Gainera, aparta hotela eta lokal komertzialak Alkazar zinema zaharrean. Azkenik, jaiotza tasak gora egin du, 2226 jaiotza Nafarroan 2024ko ekainera arte. Diario de Navarraren titular nagusian, Madrilerako hegaldiek 22.500 bidaiari irabazteko aukera eramaten diote noaingo aireportuari.
Uztailaren amaieran 131.000 pertsonek erabili dute aerodromoa. Argazki nagusian, Albiatik Madrilera doazen dozenaka bidaiarik autobusa hartu dute Iruñeko geltokian, Tafallara joan eta trena hartzeko. Titularrean, bidaiariak autobusera. Renfek 100 bidaiari eraman ditu autobusez Iruña eta Tafalla arteko zatia moztua egongo delako irailaren 2 arte. Eskuineko berrian, Zubietako 61 urteko bizilagun bat hilda, zuhaitz bat gainera erorita. Goiko berrietan, alde batetik jaberik gabeko autoa Caritasen tombolan. Beste alde batetik karrozen desfilea Noainen. Bukatzeko, Osasunan 5 besoko baterako. Gara egunkariaren titular nagusian, gasolina preziotik baxuenera iritsi da joan den otsailetik. Euskal gasolindegietako aldeak 30 zentimokoak dira korporazio handien eta low cost estazioen artean. Eta, beraz, egungo jaitsirak ere desberdinak dira. Argazki nagusian, 3 soldadu eta tanke bat ditugu. Titularrean, desplazamendu oldea Zisjordanian kolonoen erasoengatik. Eskuineko berrietan, alde batetik, NFPk Macron premiatu du erronda irekitzerakoan. Fronte Popular berriak uztailaren 7an Frantziako hauteskundeetan boto gehien jaso zituen koalizioak gutun bat argitaratu zuen atzo. Emmanuel Macron Frantziako presidentearen gelditasun larria eta kaltegarria salatzeko. Lehen ministro berria izendatzeko orduan izandako atzerapena dela eta. Beste alde batetik, Durangaldearen memoriaren jagole eta kultur eragile handia. Iritsi da atalean alde batetik azken egunak Mari jaia agurtu aurretik. Bestietik lakuntza eta elgoibar jaien esperoan daude. Gainera, dantzari begiratuko dio aurten flamenko on fire jaialdiak. Beheko berrietan alde batetik SKko Ruth Salaberriaren hitzetan, larrialdetako egun txanda baino gehiago medikurik gabe egon dira. Ezin izan dugu ondo hartatu. Beste alde batetik, baso langile bat hilda Ataunen zuhaitz bat gainera erorita, bigarrena astebetean. Berriaren titular nagusian, Jaizkibel konpainia gisa aterako da Hondarribiko alarde egunean, lehen aldiz. Jaietako alarde parekidearen aldekoek manifestazio baten moduan desfilatu behar izan dute orain arte, baina udalak jarrera aldatu eta baimena eman die. Jaizkibelen hitzetan, udalaren errekonozimendua jaso dugu, eta horrela, konpainia bat garela onartuko du herriak. Argazki nagusian, Jon Irazabal Agirre dugu. Titularrean, azokaren aria. Ia 30 urtez Durangoko azokaren zuzendari eta Gerendiaga elkartearen kudeatzaile izan dena hilda. Goiko berrian, Nagore Ugarte eta Itziar Ituñoren hitzetan, jaiak egiteko eta erabakiak hartzeko dagoen inplikazioa oso interesgarria da. Eskuineko argazkian, Borotra miatzeko auzapez zenean 2013an. Titularrean, Didier Borotra miarritzeko auzapez ohia zendu da, 86 urterekin. Honen goiko berrian, Gonzalo Boyeren hitzak ditugu. Poloniako autoritateen esperoan gaude, zer egin nahi duten azaldu zain. Beheko 2 berrietan, 2 udako serien 4. atalak ditugu. Zahar eta historian aztarrika izenekoak. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Amaia Txourrauten hitzetan, jaitzekoa da Europako gatz ekologikoaren zigilua duen bakarra. Irantzuko lurrak patzuergo turistikoak, jaitzeko udalak eta dinamo dantza taldeak, jaitzeko gatzagak ezagutzeko jardunaldi bat antolatu dute larunbat honetarako. Eskuineko berrietan, goikoan, Marietak zirkus ikuskizuna Gaiarre antzokiaren aurrean ikusi ahal izanen dugu. Udako programazioa hasiko da gaur Gaiarre antzokiaren aurrealdean. Zirika zirkus talde nafarrak gaur eta bihar eskainiko du bere lan berria. Gaur ostegunean gaztelaniaz eta bihar euskaraz, arratsaldeko 7etan. Behekoan, igandean Euskal Pilota selekzioaren aldarrikapena eginen dute Iruñean. Euskal Pilota selekzioaren ofizialtasunaren aldeko pilota emanaldi berezi bat eginen da Jito Alai pilotalekuan, Euskal Herriko pilota selekzioaren aldeko mugimenduak antolatuta.
eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, oro har eguzkiak aginduko du. Tenperaturak koska bat egingo du gora kostaldean, eta gainerako tokietan berdintsu jarraituko du edo zertxobait igoko da. Zeruan behe-hodei batzuk agertuko dira goizean, kostaldetik gertu, baina arratsaldean garbi geratuko da. Gainerakoan zerua oskarbi egongo da, goizean goi-hodei batzuekin. Haize ahula ibiliko da eta arratsaldean brisa altxatuko du. Larunbatean euria izango dugu bueltan eguerditik aurrera. Arratsaldean fronte hotz bat etorriko da eta eguraldia nabarmen aldatuko du. Goizean hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira Kantauri isurialdean eta zerua oskarbi egongo da lurraldearen erdialdean eta hegoaldean. Arratsaldean aldiz hodeiak ugarituz joango dira eta zaparradak ia edonon bota ditzake. Gainera, baliteke lekuren batean trumoiak ere jotzea, probabilitate handiagorekin ekialdean, bereziki Nafarroan. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute eta eguerdi partean bero egingo du barnealdean, baina arratsaldean frontea igarotzean nabarmen freskatuko du. Gainera, ipar-mendebaldeko haizea harro ibiliko da egunaren bigarren zatian. Igandea egun goibela izango da eta dexente freskatuko du denean. Termometroetan beherakada nabarmena izango dugu, batik bat barnealdean. Eta beroenak 19-22 gradu ingurukoak izango dira lurralde osoan. Egunaren lehen partean hodeitza trinkoa izango da eta euria egingo du. Egunaren bigarren partean atertu egingo du eta hodeitza apur bat zulatuko da. Ipar haizea ibiliko da. Kaixo, lehen esan bezala, orain Jose Mari Uztarrozekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Kaixo, onge, lanpentu txamarrak, baina onge. Eta zer da hartzai egun hau? Zertan datza? Bueno, hartzai eguna oso egun osoko eguna eta hartzaina eta hartzantzaren inguruan egiten dena, bueno, lehendabizi, omentzeko, persona hoi urte guztian hor mendian eta zelaietan dabilenak, eta gero ezagutzera eman bere bizia, bere tresnak, kasu honetan ardilatxa eta hartzain txakurra eta bere produktuak. Batez ere gazta, gero, bueno, baita ere baditu aria, artila eta xuriak, baina urtean behin izaten da, baina gazta hainbat egunetan eta urte guztian izaten dugu. Hori aipatu, goratu eta ezagutarazi dugu. Eta urte askotan zehar egin den tradizio bat da, ezta? Zer nolako bilakaera izan du hasieratik? Begira, hasi ginen, orain dela 56 urte, eta uste ginuen denok, 3-4 urtez edo, jendea aspertu edo, ikusia dut eta naiz gehiago etorriko. Baina jendea etortzen segitzen zuen, orduen pentsatu ginen zerbait gehiago egin beharra zegoela. Gaina, momentu hartan, hau 14-15 urte pasatzien garaien, hartzantza zegoen momentu txar batean, ez zitzaion laguntzen beharraina eta bestalde oztopoak edo jartzen zaizkion bere produktuak, bere saltzeko, eta gu pentsatu ginen, egin behar zela lan berekin gauzak ondo egiteko, baina ez, beti esan dugu, zein behar dugu, erakutsi egiten o karzelara eraman jendea, ez? Erakutsi eta kalerazi. Pentsatzazu, 14 urte berandoa orduen, ertzai eguna hasi zenetik, lehendabiziko gazta lehiaketa egin ginuen. Guk bi egunez egon ginen deika eta deika gaztagileari etortzeko saltzera, egun hortan saltzera etortzeko.
ez ziren trebe izan etortzera. Uste zuten, saltzen jartzen zirelarik, Guardia Zibilak edo ez dakit nor etorriko zirela eta eraman egon zituztela, baitu egon zituztela. Hain bildurtuta zauden, eta guk ere laguntza eske joan eta laguntza beharrien ia amenazakin atera ginen zeatik, garai hartako diputazion foral, orain gobernua delakoa, eta eskerrak hango alkatea, bizon trebea zela, eta zuek egin, eta ni egingo naiz kargu zer gertatzen den orduan, zuek aurrera, hori nahi ginen, pentsatu horrela hasi ginen. Ia, bigarren urtean, gauza pixka bat aldatzen joan ziren, eta hirugarren urtetik aurrea laguntzare jasotzen hasi ginen, lanean hasi zen, egitan lanean hasi zen, erakusketak eta zeak gauzak ongi iten erakusten, elkartasunak sartu ziren, hartzai gazta sortu zen, eta hortik aurrera aldeatu egin zen, hasi ziren etortzen saltzera gaztak, eta momentu honetan azoka, erreferentziko azoka bat da gure gazta azoka, lehiaketa eta inguruko festa guztiakin. Hori da gure helburua. Gauzak aldatu egin dira. Eta programazioaren aldetik zerbait aldatu duzue, hau hobeago izango da, horrela egitea, horrela ez egitea berriz? Mantentzen dugu, orokorren mantentzen dugu, bizkanaka sartzen joan dienak. Lehendabiziko urtean, esan dezagun berritzen edo onditzen hasi ginelarik, gaztakin hasi ginen. Gero hasi ginen, ardilatxaren erakus lehiaketa ofizial, Nafarroako ardilatxaren erakus lehiaketa. Jakinik gainera, Nafarroan bi latxa mota daudela, burugorriak eta arpeltzak. Urden gure sariak denak dobleak dire. Gauz guztietan da, sari bera arpeltza, buru beltzaren dako eta buru gorriaren dako. Gero, urrengo urtean, bi urte gehiago edo, ardimozte lehiaketa, ardiki lehiaketa, ardizarren aragia erakusi, jendeai dastatzera eman, hori ere promozionatzeko. Gero, artzain batek jenduan gazta, bertan, eskuz, betiko moduan, jendeak ere ikusteko, gazta ez dela etortzen tximinia handi batzuetatik, baizik eta ez nea berotzen jarri behar dela, ez nea mamitu egin behar dela eta gazta egiten dela. Gero, artisau erakusketa ere, batez ere, hartzantzaren inguruan dagoena, kaikua, badakizue, egurrezko kaikua munduan gure kulturako pieza bakarra dela. Hau berezia da, ez da, beste kulturatan, hori ere egiten ikusiko dugu. Tresnerin batzuk erakusten dire, taloak eta gero baita ere inguruko produktu naturalak edo azoka bat Felipe Gorriti kalean izaten da. Eta musika eta ondoko inguruko ambiente hori oso aipatu behar dugu 55 urtetan, da gero nik uste 56 urtetan ere hola izango dela, ez dago ezer txarrik kontatzekorik. Inoiz ez da gertatu ezer txarrik. Jendea gozatzen du, gustura biltzen da, zar eta gazte hartzain eta kalekumeak esan ezagune, denak gustura egoten dire, eta gero atxaldean nola ez, hartzaitxakurren lehiaketa. Horre ere, lana egiten ari gara bertako arrazak mantentzeko eta ezaguarazteko. Ez dugu kanpoko arrazik onartzen. Bakarrik Euskal Artzaina, estandarizatuta dagoen txakur bat, eta
historikoki hemen gure hartaldeekin, aberekin lana egin duten txakurrekin. Hoi bakarrik hartzen dute parte hor. Eta, bueno, hortan bai daukagula lan handia egin beharra, kanpoko arrazak indar handiakin sartu dire, baina uste dugu, hau galtzen badugu gure altxor bat galtzen dugula eta hau mantendu behar dugula. Hor bukatzen da eguna, musika eta gero nola ez gazta erdi horren enkantea. Eta baita ere, aurten hau bai berria da, gazta ekologikorik hoberenari sari bat ematen diogu. Esko ikusei sari bat emango diogu. Beste urte batzutan, diru sarin bat ere lortzen dugun emateko, hori zabaltzeko eta nola ez gure gaztagileak ez dute denak ekologikoa egiten, baina falta zaie, ezer, euskadi bat falta zaie. Eta, aurrerantz uste dugu etorkizunean ekologikoak baduela hori, etorkizun zabal bat, eta hori nahi dugu baita ere azpimarratu. Zergatik ez dute behar ez dakiz zer inbertsio, zer ekologikoa egiteko. Metodo batzuk bakarrik erabili eta erraz egin dezaketena orduan, hori bai nahi dugu, hori ere ez aguarazi. Bai gaztagilei, baita konsumitzaileei ere. Eta bakizu zer izan behar duen gazta batek ekologikoa izateko? Bai, nik ez naiz teknikaria, baina badakizu ekologikoan sartzeko lehendabizi lurrak, larreak, zelaiak egon behar dute zertifikatuak, eta hori ez da egiten gaurtik behar du urte bat edo, baditu metodo, sistema batzuk, baina bakarrik da, ez da esan, sistema bat, egiten dutena, beste modu batea, ez bakarrik egin baizik eta bildu hori nola dagoen, eta gero, zepaen, Naparroan zepaen da horren kontseilua, horko inspektoreak egin behar dute beren lana ere, baina uste dugu ez dutela egin behar beste munduko gautzik, eta jende asko sartuko dela eta merezi duela. Eta gero hau Euskal Herriko lehenengo artzain eguna dugu, ezta? Bueno, hemen uharten txapeldun gelditzen den gaztagilea gero jaten da Euskal Herriko lehiaketara. Idea zabalenik egingo da urrian. Txakurren aldetik berriz txapelduna eta txapeldun ordea joango da Euskal Herriko lehiaketara eta txapelduna zuzenean nazioarteko lehiaketara irailean Oñatin egingo dena. Orduen, bi gauza horiek sailkagarria dire beste goragoko ekitaldi batzuetan edo lehiaketa batzuen parte hartzeko. Eta zu, noiz hasi zinen honen antolakuntzan, noiz hasi zinen hau antolatzen? Beti izan dut artzain eta artzantzarekin harremana. Nire bizia luze txamarra da kontatzen, eta 1956 urtean, nik 16 urte bakarren dituela, beste 3 pertsonan gehiokin atera ginen zen bi hartzain hiltzera zihoazenak elurretan. Hemen Euskal Herrian joan den mendean eta mende honetan izan den ekaitzik gogorrenean. Atera ginen zen, hortik izan zazu kontu. Gero, uharten zergatik hasi zen. Uharten dago Aralar eta Handimendien artean. Alde batetik San Miguel, Aralarko San Miguel, bestetik San Donato,
Eta gero, bueno, badu autobus geltokia, tren geltokia ere bai, eta, bueno, jende asko etortzen zen, mendi hauetara etortzeko. Orain urrutiago joaten gara, baina lehen hemen inguruko menditan ibiltzen ziren. Orduan, Oñatiko mendizale talde batek ikusi zuen Geronan egin zen lehendabiziko artzai txakur lehiaketa. Eta ikusi zuten, eta berak esan zuten, gu beti mendian, artzaien tartean, eta ez zaigu bururatu horrelako bat egitea. Joan ziren Kataluniara, espreski hau ezagutzera. Ekarri zituzen handi bi artzain, han lehiaketa egin zutenakin, eta guntzien astebete urbian. Hemengo artzainekin, pixka nola izaten zen hau. Pena da, hau han Katalunian hango albaitari batek egin zuen Inglaterran berak ikusi eta gero ekarri zuen honea. Gero harrek ekarri zuen Oñatira eta Oñatikoak nolabait uhartetik pasatzen ziren urtean aldi bat baino gaio proposatu zioten Uharteko herriai. Uharteko herriak esan zuen baietz. Pena da 72an hau egin behar zen egunean, goizetik, gauerdian, herrian laurden bat sude batek kiskali zuela. Orduan, lehendabizikoa etzen egin, eta gero 6 urte pasatzen berriz egiteko. Eta, bueno, momentu hortan, gero 78an, 1978an, hau ja egiten zen garien gu Aralarmendi elkartea sortzen ari ginen. Momentu hartan, oraindik estatutuak ez ginu zen, baina ja lanen ari ginen. Herria promozionatzeko, elkartzeko, kultural aldetik eta ekonomiko aldetik, eta alde guzietatik alginuen egiteko. Eta orduen kargu egin ginen honetaz, eta ordu ezkero hor gaude. Eta ahaldun guzietan ez bakarrik egindakoa baizik eta hobetu eta zerbait erantzi. Bueno, orduan eguna orain motz gelditzen zaigu. Lehen artzai txakur lehiaketa bakarrik egin zen lehendabiziko urtetan, baina orain eguna motz gertatuak igo, orduan ez dakit, eguna luzatzeko sistema bat opatuko dugun. Ikusiko dugu. Eta beti abuztuan egiten duzue? Bai, abuztuan azkeneko igandean. Aurten da goizena izan daitekena, 25. Datorren urtean 31 izango da. Igandea den, igandeak ez du egun berezi bat aldatzen joaten da. Eta datorren urtean 31an izango da, azkeneko igandea. Noiz hasten zarete prestaketekin? Noiz hasten garan? Bai. Urrian, ja hasten gara lehendabiziko pausoak ematen, ate joka badakizu, gauzak egiteko ate asko jo behar direla. Ja udatzenean, ja hasten gara gauzak pentsatzen eta aten bat jotzen, eta gero, ja, urtean hasieran, ja, konbokatoria guztietara egon behar dugu zain, zer ateatzen den, zer laguntza sortu deitzazkegun, eta beti pentsatzen, norengandik laguntza jaso, eta nor ekarri gurekin lana egiteko, eta honi bultzada emateko. Urte guztian, egoten gara pentsatzen zerbait. Ja, urte osoko prestakuntza, ez? Bai, egun konplexua da, eta asko, eta jende asko mugitzen gara. Hau prestatzeko, pentsatzatzu, 150 persona mugitzen garela. Bakoitza bere egunean, batzuk egun askoz, beste batzuk bezperan, beste batzuk egunean, beste batzuk urrengo egunean, zergatik hau dena montatu egin behar da. Egin kizuna eta gero dena jaso. Horrek jende asko eta denbora asko ematen du. Orduan, orokorrean 150 persona mugitzen dire, mugitzen gara hortan, bai. Eta gero daukazue kartel famatu bat, ez?
ez dena urtero aldatzen, aurten ere ez da aldatu? Ez. Ekarri duzu, kartela, erakutsi nahi baduzu kamarara. Ja, bueno, ez dakit nola zer galdetu nahi duzun. Osea, kartela... Bai, kartela, bai. Bueno, kartela hau diseinatu zen, orain dela, ez 56 urte baizik eta lehendabiziko lehiaketa egin behar zena, egin etzena, 60 urte pasa ditu hori diseinatu zela. 25 urte ginen zen garien, bilan ibili ginen, opatu nahi ginen, zeinek zuen diseinua eta ez ginuen lortu. Azkenean esan ziguten hemen lana egin zuen gizon bat, baina hemendik gero hegoaldera, Andaluzia aldera edo joan zena zela, baina ez ginuen sortu. Gero lehendabiziko kartelak egin zituen imprenta ere parte zarzarrean zegoen, Iruñako parte zarzarrean, eta bueno, itxe egin zen, jubilatu ziren, itxi zen, ez ginuen lortu. Eta gordetzen ditugu, zinkazko plaka originalak. Hori lehendabiziko kartela egin zutenak, orain beste modu bat egiten dire, pero orduan zinkazko plakakin egiten zen, eta hori gordetzen dugu, baina ez dugu jakin. Baina, bueno, ez dugu aldatu, eta beste 60 urtez ere ez da aldatuko. Dago misterio hori, ez? Bai, ez dut uste inon egongo denik, Europa guztian egongo denik kartel bat, hau baino Zarragoko kartela, baina esan dut urtero erabili eta erakusten duna zer egiten den. Zeratik kartela jartzen bazara, ibiltzen gara, herri askotan eta toki askotan, inork ez du galdetzen zer den. Bakarrik galdetzen, zer egunetan da? Osea, jende guztiak kartela ikusi eta badakiz zer dagoen, hori. Karakteristikoa, ez? Bai. Lehengo egunean egon nintzen Erronkarin eta Orbaitz eta inguruan, eta bueltakoan sartu nintzen Bideberriko jatetxe eta taberna batean, eman egon kartela, eta arzean, bai, karri, ni jarriko dut. Eta jarri zuen tabernan erdian, eta gaina, gonbidatu behar zaituzet. Eta kafe bat eta zerbait jartu ginen, eta berak gonbidatu. Eskertu zuen kartelura han jartzea. Bai. Eta ekarri duzu kartela ikusteko? Bai, badut. Bai. Kamarara. Bai. Gainera, hemen ikusten da Artzaintzakur lehiaketa egiten den zelaietik herria horrelatxa ikusten da. Orduan, hau bintzuenak pentsatu zuen ez bakarrik txakurra, artzainan postura eta dena, baizik eta herrian nola ikusten zen da, horrelatxe ikusten da herria handik. Ardiak, eta, bueno, bai. Eta hau da aurtengo kartela, ez? Hau da aurtengoa, bai. Kartela beha ez da aldatzen, baina fetxak eta aldatu egin behar dire. Eta egitaragoan daukagu zerbait berezia aurten? Ez, berezia daukaguna da, hau ekologikoko sari berezi bat egingo dugula, eta aurrerantz hori mantenduko dugu, eta albalin bat dugu hobetu. Uste dugu gaztagile gehiago sartzen joango dela ekologikoan, eta etorkizuneko gauza da, gaztagileen dako, artzainen dako uste dugu ona dela. Hemen ez bakarrik Espainia guzia, baizik eta hemendik kanpo Europan ere eskaera eta arrakasta badu ekologikoak. Jende asko ibiltzen da gazta ekologikoa bilen. Orduan, aurrerantz ona da. Urtero egiten duzue omenaldiak, ez? Aurten ere egingo dut. Bai,
Bai, gero, hori da beste gauz bat, urtero egiten duguna, beti 12 omentzen dugun norbait, aurten omendu behar dugu jubilatu den albaitari bat, hainbeste lan egin duena hango abeltzainekin, herriko eta inguruko abeltzainekin, eta bueno, merezi du, lagundu du, urtero laguntza izan dugu berarekin hartzaileguneko ekitaldietan. Gero, beste pertsona bat gure artesne gazten lehiaketara etortzen zena, Tafallako Tubal jatetxeko etxeko Andrea esan dezagon, Atxen Jimenez, hau etorri da urte askoz uhartera. Bueno, ez da aurtengoa, baditu bi urte hiltzela, eta bat eta beste ez ginoen nire zer, eta aurten egingo dugu bere omena, in memoriam, hila delako, eta hori egingo dugu. Eta gero, beste gauz bat, aurten berreskuratu duguna, 2019an egin ginoen, 2019an, hoi da, 2019an egin ginoen, artzain berri edo hemen sartzen diren gazteak errekonozimenduat, omenaldi bat errekonozimenduat egin ginoen. Geroztik pandemia eta bar ez ginoen nien. Eta aurten egiten dugu berriz, ordu ezkero, ordutik hasita hemen sektorean sartu diren artzain, gaztagile, artzain edo gaztagile edo artzain gaztagilei egiten dugu da. 19 lagun bat ditugu, 19 gazte hori egingo dugu, beti ematen dugu lako dokumentu bat, errekonozimendua egiten, Arralmendi elkarteen eta bueno, Artzantzaren izenean hori kontuan izan zaten eta gurekin festa egin dezaten. Ospatu dezaten, bai. Da, nola dago sektorearen egoera Nafarroan eta bereziki Sakanan? Bueno, sektorea, esan dezagun, sektorea ez dago geizki momentu honetan egiten duten guztia, saldua daukate, baina bestalde erreleboa hori dago nahiko zaila. Oraingo gazteak ez dire hainbeste animatzen lehendabiziko sektore honetan sartzera. Baina, bueno, egin behar ditugu inalak eta batez ere nahi dugu konsumitzaileei animatu bertako produktuak eta gure artzain hauen produktuak dastatzeko, erosteko, eta bueno, baita ere, aprezioa edo aipatu, goratu gure jende hauek, bai. Eta zer esango zenieke gaztei sektore honetan sartzen animatzeko? Nik zer esango nioken? Bueno, sektoreak baduela etorkizuna, momentu honetan, gazta falta da merkatuan. Prezio aldetik, segur asko, pixka bat hobetu beharko litzake, baina nik uste hori erraza dela, zeratik momentu honetan esan den duen bezala gazta falta da. Orduan, bai animatu jendeari elkartzeko, bakarka ez hasteko, ia nola ginen duten, 2 edo 3 lagun elkartu eta gauz fundamentuzko gauz bat egiteko. Orduan, esan dut, zu bakarrik balin bat zaude eta arazoren bat balin baduzu, ia ze egiten duzun. Orduan, 2 o 3 lagun balin bat daude, gutxieneko hilean behin libratzen duzu eta joaten zara hortik kanpo eta oporrak ere hartu ahal izan daula. Hortik bai egingo nuke, animatu alde hortatik, bai. Eta ze jende mota joaten da egun honetara? Danetatik.
guraso asko, beren jende gaztekin, ardiak, txakurrak, gaztak, eta bueno, hango festa, hango giroa gozatzeko, eta gero, bueno, artzainak asko, dudari gabe, artzain asko joaten dira ardiakin eta beren gauzekin, baina aparte egitako artzaien festa da. Bazen olaztin artzaina borrokalaria izan dakoa. Hau, greko romana edo nolakoa zen, Pedro Bengoetxea, eta gero, bueno, utzi zuen bere borrakako zera, eta artzaina zen, eta hoi berak esan zigun behin baino gehiagotan. Hau da gure eguna urteko egunik onena, hor gozatzen duguna, eta bueno, pozela bai. Eta hemen ekarri diguzu gazta eta ardoa, eta gazta hau da egun horretako bere ziren bat, edo azaldu dituzu? Bai, bueno, begira, hau gazta izan daiteke, kasu honetan, Idiazabal gazta da, bere ezaugarri guziakin, bueno, eta gure gaztak, Idiazabal gazta izan behar du, eta, bueno, gero beren momentuan ekologikoa eta iken baldin bada, hau bakarrik egin daiteke ardilatxaren esneakin. Baina, honen, hau zehazteko, zertifikatua ateratzeko, hasten da artaldea kontrolatzen. Artaldea egin behar onartua, zenbat ardi eta zer ekoizpen dauketen, zer produzio daukaten. Orduan, hori jakinek hasten da, eta hau egin behar da esne gordinaz. Esne gordinaz. Eta 38 gradutik ez daiteke pasatu. Bere nortasuna, esneak daukan nortasuna. Esne gordina da, hoberena eta seguruena gainera, guretako eta denendako eta bere esne horrek daukan nortasun hori hemen ateratzeko. Orduan, gazta eraman behar du kaseina plaka hau. Orduan, hau hemen badau zenbaki bat, hau errepika ezinekoa da, gazta guziak badu bere bilak daukan bezala bastidore zenbakia, bueno hemen berdin. Zenbaki honekin guk jakin dezakegu. Hau, gazta hau norek egin duen. Zer egunetan eta zenbat gazta atera ziren egun hortako lotean. Hora kontrola honeako eta txarreako, eta batez ere trazabilitatea. Problemaren bat edo balin badago, hori da ezinezkoa, beharrezkoa da hori izatea. Bueno, hau gutxieneko 60 egunez sendatu egon behar du. Zuk gazta hau ez daiteke saldu 59 egunetan. 59 egunetan saltzen denak baitu egin daiteke eta bueno, elako zigor bat izango luke. 60 egun gutxieneko. Eta gero, ikusi behar da, kanpotik nola dagoen, azala, gogorra, osoa, inongo zulorik edo gabe, hori esan nahi du, honek barruan daukan mamia ongi gordetu duela. Hau kamaran gorde behar da, ongi bere ezetasuna eta bere temperaturan, eta behin eta frigon daukagun ze hori, horren egin behar du, horrela, zati bat atera, modu honetan. Ez puskatu sekula gazta bi zatitan. Erditik ez. Frigoan, kamaran, puska bakarra egon dadila. Hau atera, hemen utzi, eta hau bera da, filma batekin babestu eta kamara eraman. Orduan, guk hau puskatuko baino, erditik egingo baino, bi puska egingo, eta gero, gainera, oso zaila da. Ongi bukatzen, begira,
hau da horrela. Zati guzti dira honen formakoak. Orduen, zuk uste baduzu, igartzen baduzu kuña bat, zati bat, bakarra alteratzen duzu, jende gehiago egon behar duzula, eta bi edo nahi duzunak. Hau, utzi behar da hemen, gutxi gora bera, ordu bat. Hau, azal hau, egoten da, ez da, diziratsua kamaratik ateratzen delarik. Baina hemen, uzten badugu, ordu batean, gutxi gora bera, hau, dizdiratsu jartzen da. Orduen esan nahi du horrek, 18 gradutan badagoela. Hori da, temperatura ona, hoberena, hau daztatzeko. Temperatura hori hartzen duelarik, kentzen dugu kanpoko azala. Rekomendatzen da, azalak ez jatea. Baina, nik beti esaten dut, jende gehiago hil dela ez jateagatik, azala jateagatik baino. Hau da, modua, 6-8 milimetrokoak izan behar dute hauek. Eta orduan, eta hau, azkeneko zati hau, agora eman behar dugun zati hau, jendea, zure bezeroak, etxean dauzkazun bezeroak, mailan eserita daudelarik. Hau, gazta moztu eta bere ala behar da jan. Bestela, lehortzea egiten du eta bere nortasunak ere galdu. Eta gero, hau kontserbatzeko, trukoren bat dago. Esaten dute, gordetzen baduzu ogiarekin, hobeto kontserbatzen dela, hori egia da? Ez, hoberena kamaran, baina beti babestuta. Beti babestuta filma batekin edo horrelako zera batekin. Bai, hoberena, bai. Eta hoberena da, gazta hasi eta lehenbailen jan, eta beste bat ezke joan. Handiegia da, Gero, hau, hartzen dugularik egin behar du, ikusi, mamia, azala, dena oso txukun, kiaraizko ongi, hone puntuazio on bat izango luke, horrela puskatu, 30 gradu gutxi gora bera, hola tolasten delarik hautsi egin behar du. Orduen, hori egin behar da, usaitu. Hemendik, hausitako horrek botatzen du usairik hoberena, hobekien atzatzen duena. Orduen, zer usaitu behar dugu? Esne prozesatu batean, baina garbia. Ez dago produktu kimikorik edo okoilioko gauza txarrik. Garbia da. Eta, behin hori ikusten du, biztan sartu zaigo dudarik gabe. Usainare bai, orduen egin behar dugu ozkatu, eta hori gure gaztakin ez da borroka ibili behar. Ez da itxasi behar esan dezagun hor kendu ezinek, baizik eta desegin egiten da. Zergatik dauka horrelako granulosidadea esaten dugu, ez da mantekila. Badu horrelako bikor fin batzuk bezala. Osa, txikle bat. Hori egin behar da desegin hor. Eta hori desegiten ari gara, etortzen zaizkigo, gatza gehiegi daukano ez, zapore berezi txarrik badaukan edo ez, eta etortzen zaigo baita ere zuhurrera horrek uzten duen usainoi. Hori dena gozoa izan behar du. Askotan izan behar du bizi txamarra, gure gazta, ez da gazte bat, orduan badu berezien duen baino, ez du izan behar garratza. Min pixka bat, bai, izan behar du, baino garratzirik ez. Eta gero, hori, ongi desein, eta esan, gustora ari naiz.
irentzi eta ez hartu bigarren puska, haik eta zuk estarria bialtzunen goraintzia analizatu edo pentsatu gabe. Honi, zantzaio, regusto, horre bialtzen duena. Horrek goraintzioi etortzen bat zaitzu, gustora, eta eskatzen badizu bigarrena, orduen hori ona da, eta hartu dezakezu bigarrena dudari gabe bitartea, itxoin, analizatu, hori oso importantea da. Bai, hori da egin behar dena, gazta honekin. Bai. Bueno, hemen geratuko gara orain dastatzen, baina lehenengo azkeneko galdera egingo dizut. Zer da espero duzuna aurtengo edizioko egun honetaz? Nola? Zer da espero duzuna aurtengo edizioaz? Edizioaz? Bueno, dudari gabe udaberri on bat izan da, seguro ongi esne produzioan eta ongi joan dela, kalitatea dudari gabe ona izango dela, eta kalitatezko saria izango dela altua. Balorazioa altua izango dela, hori dudari gabe. Eta gero, salmenta aldetik, ez da zalantzik. Hortan, eta egun horretan, gazta azokan, gazta asko salduko da, eta dudari gabe gazta azoka eta egun berezi bat eta ezaugarri bat izango dela. Bai. Bueno, Jose Mari, mila esker gurekin hitzeteko tartetxo bat ateratzeagatik. Gonbidatuak zaudete, han, zu eta entzule guztiak, eta joan, eta egun bat ona pasatzeko, han, gustora, herrian, aparkabide ona izango da, eta gero herria nahiko zabala denez gero, han, gustora egoteko egun guztian. Zar eta gazte denendako aurrek ere asko gozatuko dute, eta animatu dena joatea. Ondo segi. Bai. Gaurkoz hau izan da dena astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.